Bat, bi, hiru, lau. Guardatzen ikusi nuen, begien aurrean dena zuntzituta, eskola ospitala eta herrialde osoa, harresiak oztopatzen. Gure etxeak atzean utzita, senitartekoak bidean galduta, Turkiatik sartuta Europara heldu, zuen bombak denontzat jateko ezer. Kampamentuak guztiz daude soztuak, kolorezko mantak ez dira nahikoak, mugak itxita inora. Mugak itxita joan zaitezte pintura. Tranta, Putin, Nolan eta Merkel, eta beste guztiak ez ditu azten, posesitzen gauden arren. Ez gaituzue batere laguntzen, dirua bakarrik zaudete pentsatzen, Turkiatik sartu eta Europara heldu, zuen bombak denontzat jateko ezer. Kampamentuak guztiz daude soztuak, kolorezko mantak ez dira nahikoak, mugak itxita joan zaitezte pikura. Mugak itxita zarete erruguna. Turkiatik sartu eta Europara heldu, zuen bombak denontzat jateko ezer. Kampamentuak guztiz daude izoztuak, kolorezko mantak ez dira nahikoak, mugak itxita. Mugak itxita joan zaitezte pikura. Mugak itxita zarete erruguna. Mugak itxita joan zaitezte pikura. Orain, beriz, zatoz gora, Javi, batzorde mistoko kideak Ai ama, ze emango du putxera 30 litroko putxera, hau da, lehenengo saria bere osagaiekin. Eta itziar eragon dugu. Norentzat. Nor izango da aurtengo irabazlea? Tongo taldea, bai, yes! Isiltasuna behar dugu eta aurtengo lehen irabazlea en Turquía me colé sin cuartel! Osan da! Etorri gora mesedez. Altza gora. Zorionak, tongo, tongo. Txalo bero bat. Zorionak, talde berra. Hor dago, irabazleen argazkia. A ver cuando nos hacéis las alubias, cariños. Eta orain, gelitu hemen, mesedez, Aste nagusirako. irabazle talde guztiak igo gora, argazkia ateratzeko, denok.
Ontzak, altxaporrue, potojorran, Uribarri, mesedez, etorri, argazki ateratuko dugu, denok. A ber, Kongo, hori da, aurtengo lema, Kongo, endo mayor. Eskerrik asko, txalomelo bat, parte hartzaile guztientzat. Datorren urtean ere hemen izango gara, laugarren kopla txikien lehiaketarekin. Eskerrik asko, Bilboko jai batzorde mistori eta Bizkaiko abesbatzen elkarteari. Da konpartzei batez ere parte hartzeagatik. Eskerrik asko eta datorren urtera arte. bai, datorren urtera arte, eskerrik asko. Go! Gora Bilboko inauteriak! Gora! Pa, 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 pa. Bat, bi, hiru, lau. Bombardea zen ikusi nuen. Milian aurrean dena zutxituta, eskola hospitala, garraia osoa, arreziak oztopatzen. Gure etxea atzean utzita, sanitartekoak bidean galduta, Turkiatik saltuta Europara heldu. Bombak denontzat jateko ezen, kanpamendua guztiz daude izoztuak. Ez dira nahikoak, mugak itxita. Mugak itxita, zaitezte pintura. Bat, bi, hiru, lau. Txarik ez boteretsuek, Tranta, Putin, Nolan eta Merkel eta beste guztiak ez ditu azten, goze zintzen gauden arren. Ez gaituzue batere laguntzen, duan bakarrik zaudete pentsatzen, Biatik sartuta Europara edu, zuen bombak denontzat jateko ezen. Normamentua guztiz daude izoztuak, kolorezko mantak ez dira nahikoak, mugak itxita joan zaitezte pintura. Mugak itxita. Turkiatik sartuta Europara heldu, zuen bombak denontzat jateko ezen. Kanpamendua guztiz daude izoztuak, kolorezko mantak ez dira nahikoak, mugak itxita joan zaitezte pintura. Mugak itxita. Mugak itxita joan zaitezte pintura. Mugak itxita. Ongi etorri ikusaruak. Gora Bilboko konpartsa. Bravo, bravi. Zoragarria. Zorionak, benetan, Zorionak. oso merezita lehen postua.